asko hitz egin dugu jada naturak dituen arazoen inguruan, klima aldaketaren inguruan, kutsaduraren inguruan, eta ikusi dugu ingurumenak arazo asko dituela gaur egun, baina, bueno, eztabaidagarria da arazoa naturan dagoen, noski arazoa naturan dago, baina jatorria naturan ote dagoen. Ze, bueno, ja nik uste nahiko eztabaida gutxi dagoela honen inguruan, ingurumeneko arazoak gizartetik datozelako eta jatorria gizartean dagoelako eta gure jarreran, gure pentsamenduan eta naturarekin dugun harremanean. Eta gai honi buruz hitz egiten, hezkuntzak badu zer esan handia honengan, pertsonen jarrerak, pertsonen pentsamendua aldatzeko, eta hortaz arituko gara gaur, ingurumen heziketaz, ingurumen heziketak dituen balioez edo zabaldu nahi dituen balioez, nola lortu daitekeen ingurumen gaietan hezkuntza zabalagoa duen gizarte bat, eta gai honen inguruaz arituko gara gaur. UNESCOren estrategia klimatikoan esaten da, adibidez, pentsamendua aldatu behar dela ez klima, eta hori, klima aldaketari loturik, baina orokortu daiteke ingurumenak dituen arazo guztietara. Eta hortan sakontzeko dugu ingurumen heziketa. Ingurumen heziketak lortu nahi duena da, ingurumen gaietan eta ingurumenak dituen arazoetan alfabetizazio maila altuagoa duen gizarte bat, naturarekiko estimua handitzeko, natura hobeto ulertzeko, naturaren prozesuak eta elementuak hobeto ulertzen dituen gizarte bat eraikitzeko. Hori da ingurumen heziketak lortu nahi duena. Eta ikerketek erakutsi dute, ingurumen heziketako esperientziek eta ekintzek badutela eragina, haurrak edo helduak ere izan daitezke, hauen alfabetizazioa handitzeko, eta alfabetizazio horrekin eta ulermen horrekin gero jarrerak ere moldatzeko. Eta metodologiari dagokionez, ingurumen hezkuntza beti saiatzen da, alden neurrian behintzat, ekintza praktikoak egiten, hau da, landa irteerak, edo eskuz ukitu daitezken gauzak egitea, ez bakarrik teorian sakontzeko, baizik eta praktikan jartzeko esperientziak eta ulertutakoa sakontzeko. Eta horrela pentsatzen da ikasleek edo parte hartzaileek ingurumen kontzeptuak eta naturarekin erlazionatutako prozesuak eta elementuak hobeto barneratzen dituztela metodologia transmisiboekin, baino hau da irakasle bat eta ikasleak edo horrelako metodologia batekin baino. Beraz, metodologia hori jarraituta, ingurumen heziketak baditu printzipio batzuk, jarraitzen saiatzen diren printzipio batzuk, haietako bat da, jada aipatu dudana, ekintza aktiboak izatea, teorikoak baino, eta eguneroko egoera batetik edo abiapuntu hartuta egunerokotasun bat, normala izan daitekeen egoera bat, adibidez, hondakinen kudeaketa, gure herrian hondakinen kudeaketa nola hobetu, adibidez, hortik abiatuta ikasleen edo parte hartzaileen ideiak aktibatzea, eta haien imaginazioa sustatzea irtenbideak pentsatzeko. Ez azalpena eman eta haiek barneratzea, baizik eta haiek sortzea irtenbideak eta ideiak haiek pentsatu behar izatea. Beraz horrela, ikasleak edo parte hartzaileak joan behar dira aurrez zituzten jakintza horiek edo berrera ikitzen,
batzuetan pentsatzen duguna errealitatean beste modu batera dalako, edo hondakinen gai hartuta egon daiteke umeren bat edo pertsonaren bat dena errefuxiara botatzen duela, hortatik abiatuta deseraikitzea hezkuntza edo aurrez duen pentsamendu hori eta berriro eraikitzea bere ideia propioak erabilita azalpenak jasota baino. Eta ingurumen hezkuntzaz gain zientziarako konpetentziak edo garatu nahi baldin badira baita ere, sartu daitezke metodo zientifikoaren pausu batzuk, adibidez hipotesiak garatzea, metodologia pentsatzea, gero emaitzak eztabaidatzea, eta zientziaren aldera ere joan daiteke ingurumen hezkuntzarekin, ez bakarrik ingurumenera bideratu duta bakarrik, baizik eta zientzia ere txertatu daiteke eta metodologia zientifikoa sartu, adibidez emakumeen, nesken edo emakumeen zientziarako grina hori sustatzeko. Eta, pauso guzti hauekin, azken finean lortu nahi dena da parte hartzaileek jasangarritasunerako konpetentziak garatzea. Hau da, sortzea trebetasun batzuk, jakintza ingurumenari buruzko jakintzatik abiatuta, trebetasun batzuk lortzea, ondoren praktikan jartzeko. Hondakinekin esan dugun bezala, lehenik eta behin ikusi behar da zergatik den garrantzitsua birziklatzea edo hondakinak bereiztea, eta horrekin lortu nahi dena da, gero parte hartzaile horietan sustatzea, birziklatzea, hondakinak banatzea, baina ez da azalpen soil bat, prozesu osoan parte hartzen baldin badute, ulertzen baldin badute zein den arazoa hondakinak banatzez baldin badira eta zein diren onurak hondakinak banatzerakoan, ondoren jasangarritasunerako konpetentzia horiek pertsonengan garatzea erresagoa izango da eta probablegoa izango da. Eta badirudi aurrez edo gaztez bakarrik ari naizela, baina ingurumen hezkuntza helduentzat ere baliagarria da eta beharrezkoa da esango nukenik. Eta badaude adibide asko, museoak adibidez, naturzientzien museoak izan daitezkenak, hori ingurumen hezkuntzako aktibitate bat bezala ulertu daiteke, edo ingurune babestuetako interpretazio zentroak, horre ingurumen hezkuntza egiten da, herrietan edo hirietan antolatu daitezkeen beste hainbat ekintza, baserri eskolak ere bai, eta Nafarroan badaude hainbat baserri eskola, eta honek gainera interesgarria da, ze batzen du ingurumena, ingurumen hezkuntza, eta baita ere Euskadiko kultura edo Euskal Herriko kultura batzen ditu, gure kulturak baduelako bere erroan naturarekiko babesa eta baserrietan praktikatzen da naturarekiko babesaren hainbat adar. Beraz, ingurumen hezkuntza ulertu daiteke gaur egungo ingurumen erronka globalei aurre egiteko tresna bat bezala. Ze naturak dituen arazoak kontutan hartzeaz gain, alderdi soziala ere gehitzen dio ingurumen hezkuntzak. Hau da, oso garrantzitsuak dira ingurumenean bertan egiten diren ikerketak, adibidez, ze eragin izango duen klima aldaketak hainbat animalietan, bizidunetan kutsadurak zer egin duen itsasoan, adibidez, hori ikerketa zientifiko estandarrak edo, denok ikerketa zientifiko bezala ulertzen dugun hori garrantzitsua da, baina jatorria gizakian egonda, gure jarrera izanik arazo horien iturburua, ikuspuntu soziala gehitzea ere garrantzitsua eta beharrezkoa da alderdi guztietatik aurre egin ahal izateko egoera honi.
eta hor sartzen da hezkuntza ekosoziala. Hezkuntza ekosozialak pertsonen ongizatean jartzen du erdigunean, baina naturarekin dituen interdependentzia horiek kontutan izan da. Eta honen hezkuntza ekosozialaren oinarrietako bat edo da, ingurumen arazo asko gizartearen arazo ere badirela. Adibidez, kutsadurak eragiten dio gizakiari, mehatzeak, normalean mehatze gehienak, herrialde azpigaratuetan edo eraikitzen dira. Hau da, ingurumena kaltetzen duten ekintza horiek baita ere kaltetzen dituzte, gizakia kaltetzen dute, ez denok berdin, eta beraz hor injustizia bat badago. Beraz, hezkuntza ekosozialak nahi duena da gizakiaren ongizatea erdian jarri, baina kontutan hartu inguruneak zer eragin duen gizakiarengan eta alrebes, eta kontutan izan injustiziak, giza eskubideen injustiziak askotan ingurumenaren injustiziakin ere erlazionatuta daudela. Beraz, ingurumen hezkuntzak alfabetizazio maila handitzeaz gain, ingurumenari buruzko jakintzak gehiago izatea helburu duen ekintza bat izateaz gain, badu portaera aldatzeko nahi hori edo helburu hori. Eta azkenean ingurumenaren babeserako balioak zabaldu nahi ditu, eta gizartean portaera aldaketa batzuk sustatu nahi ditu, azken finean ingurumena babesteko. Azken finean, zubi bat bezala funtzionatzea du helburu. Hau da, zientziak erakutsi digu zer den klima aldaketa, zer eragin dituen, ingurumenean hainbat eragin kaltegarri ditugula gaur egun iturri askotatik. Hori guztia zientziak erakutsi digu eta ari da erakusten oraindik ere, erakusten digu nola egin diezaiokegun aurre edo nola hobetu ditzazkegun esparru horiek, baina ingurumen hezkuntza beharrezkoa da jakintza guzti hori gizarteratzeko. Ze badago gaur egun, hor badago amildegi bat gizarteak egiten duenaren eta zientziak dioenaren artean. Zientziak dioenari kaso egingo bagenio, gaur egun egiten ditugun gauza asko ez genituzke egingo. Beraz, badago hor amildegi bat. Eta zubi hori, gizartearen eta zientziaren arteko zubi hori, izan nahi du ingurumen hezkuntzak. Zientziak duen alfabetizazio hori gizarteratzeko. Beraz, ingurumen hezkuntzako ekintzetan eta aktibitateetan parte hartzea bultzatzen zaituztet, oso aberasgarriak direlako, eta hau izan da guztia gaurkoz, gai honen inguruan hurrengo saioan beste gai bat jartungo dugu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.